Zure
Jauna, postu da bide beti, bizi berritu eta gaztetzen zure herria. Egizu, zure seinalaba horreko izatera arresa erabil izan azposturik. Usterik sendoenaz, itxalat ezagora biztuaren. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin, eta Espiritu Santuarekin batera. Jaino eta herri bizibaiak, izaldietan. Amen. Apostoluen eginak liburu. Egun haietan, Pedro honela hitz egin zion herriari. Abrahamen, Isaaken eta Jakoben jainkoak, gure arbasoen jainkoak, aintzaz bete du Jesus bere zerbitzaria. Zuek, agintarien eskura eman eta Pilatoren aurrean ukatu zenuten ura. Honek, askatzea erabaki zuen arren. Santua eta zuzena ukatu zenuten, eta hiltzailea askatzeko eskatu. Biziaren sorburua hil zenuten, baina jainkoak piztu egin du hilen artetik. Geu gara horren testigu. Badakit, senideok, eskakinean jokatu zenutela zuek, baita zuen agintariek. Baina horrela bete zuen jainkoak, profeta guztien ahoz, aurrez iragarria hotz haren Mesiasek, sufritu egin behar zuela. Dios berri zaitezke beraz, eta itzuli jangoikoaren gana, bekatuak ken daizkizuen. Jaunak esan. San Juan Apostoloaren lehenengo gutunetik. Jainkoa ezagutzen dutela honetatik batean. Haren agindua betetzeko. Nik ezagutzen dut jainkoa, esan, eta haren agindua betetzen ez dituena gezurtia. Eta horrelakoagan ez dago egia. Haren hitza betetzen duenagan berriz, jainkoaren gaitasuna bere betera iritsi da egiaz. Jaunak esan.
zirela. Jesus bera agertu zen ikasleen argian, eta esan zien, bakea zuela. Haiek, beldurrik arrazletenik mamua ikusten ari zirela uste zuten. Baina Jesusek esan zien, zergatik izutu zarete. Zergatik sortzen zaizkizue zalantza horiek barruan. Ikusi dira eskugunean. Ni naiz. Ukin azazue eta begira. Mamuak ez du ezin aragirik eta nik bai ikusten duzuenez. Eta hau esatean eskuguneak erakutsu zizkien. Haiek ordea, osaren pozez oraindik ere ezin sinetxerik eta harriturik bai zeuden, Jesusek esan zien, zure hemen jatekorik. Arraina errepuskar azken izaten. Jesusek hartu eta beraien aurrean jan zuen. Gero esan zien. Hauxe da, artean zuekin nengoela esan bizuen. Moisesen legean, profetetan eta salmoetan, nitaz idatzetako guztia, bete derrak beharreko zen. Orduan adimena harritu ziren, liburu santuak ulertzitzaten. Eta esan ziren, idatzia zegoen. Mesiasek sufritu egin behar zela, eta hirugarren egunen eginatitik bizten. Eta Jerusalemek hasita, bihotz berritzea hotz egin behar zein, haren izatean, herri guztien, bekatuak barka akizkan. Zuek zarete gauza hauen utezan. Jaunak, esanak. Paskoaldian beraz eta Paskoaldian liturgiak eskaintzen dizkigun irakurgaietan lagunari gertatzen zaizkigun hainbat esaldia entzuten ditugu guk ere gure Paskoaldia bizian izateko. Horrenekoa hauxe, gure arbasoen zenikoak haintzaz bete du Jesus bere zerbitzatia. Biziaren sorburua hil zenuten. Hau bada esan dira, biziaren sorburua hil zenuten. Gizakikoa dugu, jarrera hori on egiten diguna hain zuzen aztertu. Biziaren sorburua hil zenuten. Baina jainkoak piztu egin du ginen artetik. Hori da, gertakizuna. Eta Pedro apostolu bat esango du, gu gera honen testigu. Egi baten gertakizun egia zaten, gertakizun baten lekukoak. Gu gera honen testigu. Eta gure fede apostoleko gara esaten dugu, apostoloen testigutzaren oinarri gainen eraikitako eliza dela. Zego guk fedea inventatu, irudimenez, Pedro esaten du, gu gera honen testigu. Evangelio berriz, Lukasen evangelio, Jesusen ahola, hitz hauek entzun ditugu, gertakizun berdina. Idatzia zegoen, Mesiasek sufritu egin behar zela, eta hirugarren egunean inerratetik piztu. Hoxe da. Paskoaldia. Eta Jesusek aldiz esaten du, zuek zerate gauza horret testigu. Zuek zerate, eta Pedro esan du, gu gera. Gu gera. Zeren testigu da. Darri horrezkoa, norbera bero hori galdetzen ez da, gure gizartean. Zeren testigu? Zer da testigu izatea? Gure mundu ondan, gauden egoera, zara. Aurrena nubitzik izan duke, testiguen beharra badura gure munduak.
Testigun behar esan edo, balio osoa izango den zerbaiten testigua. Egin baten, lagun garbi gertatuko zaigun zerbaiten, hon egingo dugun, eta argituko baitun zerbaiten, eutxiko baitun zerbaiten behar. Hori da ba. Balio osoa izango den zerbaiten testigua. Portatuko duten. Nik uste dut, hitz huts ugari direla daudela gure artean. Eta askotan bata besteari kritikatzeko. Ez da, are gaizkiten. Nire ustez baita jende gehiegi gaude gure buruari begira. Grisen gertatzen da, kolori bat ez da. Ez dugu garritasunik aportatzen. Agintzen duten asko eta asko, ez dira ezaren lekuko bat, baizik administratibo duzik, gerenteak. Eta bizitzen ari garen koratibo eskotan ez dugu laguntza dudik aurkitzen. Launak eta ugak eta behar esko dira. Nik gaur esan dut ez behar esko dira. Badakite, beharrezko dira. Baina, zerbait gehiago beharko dira. Beharra da, pentsatuko dezaten, nik ere nire gure esaten dut. Nire ikuspegi inuna da, beharra da. Momentua. Baina, beste zerbaiten beharra degula, nabaritzen da. Ez da nahikoa gazte kritikatzen. Ez goazin jogatik. Gazteeri bideak ireki egin beharko zaizkien. Hon egingo diente diagnostik. Kritikatzen. Ez da nahikoa. Beste zerbaiten beharra da. Itxaroten honen lekukoak. Bizi berri baten lekukoak. Bizi garria eragingo duten berri beharra. Zenide elkartasunen eta elkar laguntzaren lekukoak. Ozalen solidaritzaren lekukoak. Izan ere, algaurak, mugak, moralak, doktreinak, rituak, oidunak, ez dira, zaku eta zakardarotatzeko ez da bari. Baina ez duten perbizitzak berrituko. Jesusen, zango dugu evangelioaren, bizi berri baten lekuko eginak izan gera. Zeinen lekuko, esaten du Pedro, santua eta zuzena dana, biziaren sorburua. Ez gara gu, ez gara ez santu, ez bizitzaren sorburua. Jesus da. Un deia, egirako behitan, deia, bihotz berritu zaitezte. Itzuli jarriko dute. Eta bihotz berritzea otxegin behar da non izatea. Zaten du evangelioa, gauza. Eta gero, hain zuzen horrela egita, profetikoa, ez da, horrela egita. Galdera, honen testigu eginak izan dira. Galdera behitzen, seguru gaude fede esperientzia hau, ezken batean fede esperientzia da. Fede esperientzia hau, bizikizun personala bihurtu dela. Testiguak baiestatu behar du, bizitzen ari gana. Zer da, baiestatzen duguna guk. Jesusen evangelioaren balio zabarra berritzailea, gizartasun handiagoz bizitzeko ematen digun laguntza. Hoxe da, fede esperientzia. Ez behar bezala. Beti izan da komplikatua, pentsa, gaurko evangelioa komplikazio horren
zantzuak ematen dizkigu, teoriak bizitzen ditugu, baina komplikazioa ez da. Postuloak izututa, gurtuta, ezin tximizkuntza, manu batuta, zer da hau. Hori hor dago, Jesuseni, siniztu inbartzen dira, ona hemen bere eskuak, bere oinak, ona hemen honi, ez da esperientzi hori ginen behar da. Eta egiten duenak badaki egia dara. Hori bai. Bere bizikizun bihurtu duenak. Emakumeak beste hitz batzuk, eta Pedro beste hitz batzuk erabiltzen ditu, ez ditu bere bizikizun hitz. Baina esaten du, haren agindua bete, edo hitza betetzen duena, jainkoaren maitasuna bete-betela iritsi da egiaz. Hoi da, eta esperientzia iritsi da, horren dekako gara, fiatzen gara Jesusuraz, eta jakin badakigu, benek eraberitzen laguntzen dira, hain zuzen gure bizitza eraberitzen laguntzen dira. Eta horrek nahiko seinale ematen dizkigu, eta horren testigu izaten. Ez aurrera egin behar dugu, gorbaino bat, zoragarria emantzen du. Apaltasunaz, baina horren testigu gara. Jainkoa da. Zutik jarrik, egin dezagun egin federitu. Elizan uste horik ez da
eta zabaltzen zaizkiet fedorei, zeruko herri batean. Gure eriotzak esepete izan da hemen eta haren beste berandu guztiok guztiok. Horregatik, Pasko pozez garbizka daude bezalakoen guztiak dugu zabaltzen. Zeruko indarren aitak guztiek eta horregatik beti, zure aintzaren gorezpena kantatzen.
gure atletik zure gana bat zaizkigu, gure sentibide hauek. Pilar Baztarrika, Azkoitiarra, Jasateziena eta Zaragoza Inberria. Sorkunde izan da. Pepe, Santi Berrakara, Cruz Maria, Maria Juanisti, Itziar eta Antoni Zabaleta, Julián Solares, Pilar Garatero, María
Bai. Hombre. Hecho.